Ba, behatzi urtetan nik uste azpamarri ganena da, laroita amairuan, Euskadiko txapelketa irazi gendunean, ez? Bueno, politxe izan zen, gauz asko gatik, aurreneko urtea zen asegartzekin ginela, eta horreke, mediotan da, komunikabidetan, hori hartzuna handia izan zuen gaina. Hasiera beti jartze zaio edo plastikozko kanika bat, edo egurrezko kanika bat, eta honen inguruan, bueltak emanez, guri komeni zaigun tamaina arte. Neko gazte, 15, 16 urtekin hasi ginean pixka bat, hemen bertan herrin zegoen pilotagilea eta pelotako elkarteko delegatua zana, eta dana, eta arek zekin pilota egiten, eta bueno, bere etxea junez, eta bueno, hortxe pixkat lagartaskiatzen ibiltzen ginean, eta geroa maizago eta ordu gehiago sartuz, pilota gehiokin, eta bueno, gutxo gora bera nik ustez igual hogeita bi hiru urtekin hasi ginean pixka bat, ja nahiko serioski pilota egiten. Fase hau inda gero, hartzen duena eta beti da artila jartzea. Nahi dugun artila. Hemengoa baloratzea eta hemen eskuz egindako gauzak baloratzea gero eta zailagoa da. Eta, bueno, instituziok ere bai, ez dute asko laguntzen alde hortatik, ez, bai, promozionatzeko eta gure lana pixkat babesteko, ez. Eta, bueno, horren harira, sortu zen, bain dela bi urte momentu bat, asarrenago, pixka bat, pieza batzuk, nahiko asurdo dianak, eskuz eginak, baina ez dutena zertarako balio, eta pixka bat denuntzia moduan, zenbait musuetan, zenbait tokitan, erakusketa batzuk egin ditugu. Hola, xe, txupulizak ebet pelota, josita. Pixka bat bakoitzak, oain arte, beak, norbeak pelatu berko duen gauz bat da, eta zenbait produktu eta zenbait gauz balekoa balimadia eta jendea pixka ere erabiltzen balimaditu, arek aurrea ingo du eta gainontzekoa pixkanaka urtez urte desagertzen jungo dian ofiziok izango diaz. Uztete pelotan mundua eta artisaue mundua antza, zenbait gauzetan antza handia dute, eta ez onerako. Gehien bat nik uste zenbait gauz uztartu leikenak txarreako dia, ez. Alde batetik palan egoera oso kaskara da, eta gainentzeko erramientan eta modalitateak baita ere. Nik uste eskua hor pixkat esku zebiltzen dienak salbatzen dira pixkat moain momentu honetan. Eta artisauan nik uste gauza bera, ez da hola alde batetik errekonozimentu handirik ez instituzio aldetik eta ez jenden partetik, ez. Gaurko egunen mundu honetan egoera niko zaila dat bietako. Buen saque y tanto. Campeones de Euskadi de pala profesional, Goitia y Otero. Ahí está la alegría.